Lagunduko dizut? Zuk! Ez, lapurtzeko ere. Helene, mesedez, ezin gara beti horrela ibili? Ba, hasi zaitez zoitzen, ez dut zuri bizitza osoan hitz egiteko asmorik. Etzara oso ularkorra. Ze polita! Zu dagoeneko etzera inor niretzat, beraz hor duzu atea. Hori baldin ba nahi duzuna? Ba bai, begibistatik galtzeko amoratzen nago. Asko zer ez zoriontsua izango nezu gabe. Biak izango gara zoriontsua.